Arratzalde hon danoi, ni altzo naiz, ezagutuko diazue seguraski. Baina, bueno, ezagutzen ez didazuenak, ni Zumarragatik nator, ArcelorMittalareko labeko sindikatuko batzarke edo kide naiz. Eta, bueno, jakingo ez duen dagoeneko gukandakagun borroka, ez? Multinazionalak, kasu honetan, ba, bizitegun globalidade honi esker, eta kapitalismo asegabe honi esker, ba, bizitzen de, ari gera, bizitzen ari gerana, ez, gaur egun. Gure lan postuen, ba, arriskua, baina ez gure lan postuena bakarrik, ez, azkenean, herri guztiaren eta komarka guztiaren azkenean galererako hartzen diran erabaki horiek, nun hartzen diran eta nundik hartzen diran konturatu gera azkenean ba, favore gutxi egiten digutena, ez? Eta aritzek esan duenari lotuta, ez, ze garantzizua da azkenean buru jabetz hori, ez? Guk aukerak ukitzea behintzat, gure etorkizuna, gure esku eukitze hori ematen digun ba, beste aukera hori, ez? Eta ulertzen dugu azkenean beharrezkoa dela, ez? Beharrezkoa da azkenen lan errealitate hori guk gure esku balin badakagu, ba bai ba lan erreformak eta guzti horiek atzera botatzeko eskubide txiki horiek guk gure esku ekiko bagenitu gauzak desberdinak izango zirala, ez? Eta enbidiaz begiratzen dugu eta ikusten ditugu ba, gaur egun hemen Arrasaten lortu dezuena, ez? Kooperatismoa nola lortu duen orain dela bi urte bazirudin desastre hutsa hori, ba, bere goraka hori nola atera dezuen aurrera, ba, zuek zeukazuelako, ez? Zuren buru jabetza eta azkenean zuek eukidezutelako aukera zuen bidea aurrera eramateko. Eta gustatuko litzaiguk, ez, guk aukera hori edukitzea Zumarragan, zoritxarrez ez da horrela, ez, baina beno, gulertzen dugu azkenean langileria burrukan jarraitu behar dugula, lan reforma horiek atzera botatzeko indarra eta konpromisoa argi eta argi daukagula, eta behintzatzen nahi baizuen Madrilak ongo gehala hortaz burruka itea, eta argi eukiz, Zumarragan burrukan jarraitu dugula baita ere kapitalismoaren kontra eta multinazionalaren kontra. Eskerrik asko.